Egunon, eta eskerrik asko Sara, eskerrik asko bertaratutako denoi, eta eskerrik asko jardunaldi hau antolatzeko lan egindako pertsona, erakunde, eta gainerako guztiei. Azalpenak eta tituluak utziko ditugu beste baterako, 20 minutuko denbora epean niretzako behintzat nahiko mugatua izan daitekelako hain zabala den gai bat lantzeko, eta Sarak esan duen moduan, hibridoa edo izango da zentzu batean ere hitzaldia, hitzartzea euskeraz egingo dudalako, baina aldi berean jakinda kanpotik ere bazetozela euskal hiztunak ez ziren pertsonak, diapositibak gazteleraz egin ditu dalako. Bai? Orduan, hasteko eta, sarrera inaugurazio hitzartzeetan hala esan bada ere, kokatu nahi nuke ze markotan kokatu dudan nire hitzartzea, ez? Eta zentzu horretan, genero ikuspegia zer den nondik joko nukeen kasu honetan, jarduera fisiko eta kirolari dagokionean. Pentsatuta, jarduera fisiko eta kirolak sozializatzeko bide bat ematen diola pertsona orori, sozializatzeko bide horretan, sozialki eta kulturalki indarrean dauden balioak eta horiek guregan dauzkaten eraginek eraikitzen gaituztela kontutan hartuta, eta Gorkak esan du gizonek pauso bat agian aldamenera egin beharko luketela, nik esango nuke gizarteko sistema cis-heteropatriarkalean bizi garela, orduan agian hori ere poliedrikoagoa dela, bai? Baina hor bizi gara aldi berean egitura horren baitan emakumeek oztopo asko gainditzeaz gain, aurrerapenak egin ditugun neurrian, zailtasunak eta beste denbora batzuk eta beste ritmo batzuk izan ditugu txertatzeko bide horretan, horrek esan nahi du, genero arrakalak indarrean jarraitzen duela, eta izan daitekela, hau, basoa erdi beteta edo erdi hutsik ikustea. Nere esperantza da gaur goizeko 9:00 ostiralean ona etorrita den gazte neketsu baten ondoren basoa erdi beteta ikusten saiatzea. Beraz, pentsatu dezakegu, jarduera fisiko kirol esparruak erreproduzitu egiten duela dagoen sistema, baina aldi berean balantza oreka daitekela eta izan daitekela egoera hori eraldatzeko ere bitarteko bat. Orduan, abia puntu horretan genero ikuspegia da izenburuaren lehen zatia, eta bigarrena zen aisialdiko kirola eta jarduera fisikoa. Eta nun kokatuko dut, ze hori ere oso zabala da. Gaurko kasuan hartu dut, nolabait esan da, nazio batuen erakundeak ematen duen definizio bat, eta piramidearen beheko oinarrira jo dut, ezta? Izango litzateke, antolatua modu nahiko hertsian hartuta ez den jarduera fisiko bat. Badakigu kirol sistema antolatua dagoela klubetan, federazioetan, asteroko lehiaketa jardunaldietan, hortik kanpokoaz ari naiz. Aintzat hartzeko gizartearen 10% da gutxi gora bera lizentzia federatibo bat duena, beraz, beste 90%. Beraz, esango dugu gizartearen gehiengo nagusi batez. Bai, orduan hor kokatuko dut, bi iparroiek izango ditu hitzaldiak, kontuan hartuta gero, homek, osasunaren mundu erakundeak, ze irizpide dauzkan. Eta irizpide horiek dira, pertsona batek osasuntsu egon eta fisikoki aktiboa bezala izendatua izan dadin, beharko lituzkela, aste betean, oso intensidade bajuetan, 300 minutuko jarduera fisiko saioak, baldin bada erdibidekoan gutxienez 150 minutu, baldin bada oso intensidade altuan 75, eta gero horri gehitu beharko litzaizkioke indarrari dagozkion saioak. Baina hori da nolabait nazioarteko markoa. Eta horrekin lotuta pentsatu behar da, 15 urteko 130ak jarduera fisiko edo kirolaren gutxieneko irizpide horiek ez dituela betetzen. Orduan, emakumeen ardatza sartzen hasten garenean datu horietan, onartuko duguna da,
gutxiago egiten dutela emakumeek. Eta askotan honekin geratzen gara, emakumeek gutxiago egiten dute. Hau da titularra, eta orduan, Just Do It izeneko kanpaina bat jarri zuen abian Nikek orain dela urte pila bat. Oraindik nikiak ikusiko dituzue. Ba hori da, kontrako efektua eragiten duten kontuetako bat. Ikusiko dugu ea zure esku dagoen edo zenbateraino dagoen egitura baten esku kontu hori guztia, bai? Eta lan adinean, 18 urtetik 65 bitartean, arrakala hori areagotu egiten da. Orduan, nik ze betaurrekorekin aztertuko dut hau guztia, edo ze betaurrekorekin aurkeztu nahiko nuke, betaurreko moreekin, pentsatuko zenuten moduan, ezagutzen dauzuenok behintzat, eta horrek esan nahi du, Carla Hendersonek 4 hamarkada badaramatza jarduera fisikoa isialdian feminismotik aztertzen, horrek esan nahi duena da, emakumeek sozialki gizartea eraikita dagoen moduan eta beraiek sozializatzeko dauzkaten bideek eraginda, normalean zaintza lanen karga handiagoa dutela. Eta horrek esan nahi du, bigarrena saliz eta kideen ardatza da nagusiki, modelo ekologiko edo sozioekologikoetan oinarrituta, pertsona baten jokabideak eraginda daudela, pertsona hori elkar eraginean daukaten sistemako 4 azpi adierazleren arabera. Lehenengoa izan daiteke, lehenengo borobila izan daiteke intrapersonala alegia. Ni nola sentitzen naiz, nire autoirudia nolakoa da, ze barne hausnarketa dauzkat, baina ni nago jende multzo batekin lanean. Beraz, interpertsonalki beste batzuek nire harreran manetan eragingo dute, eta nire autuetan eta nire ikuspegietan. Eta hori nun pasatzen da? Gizarte batean pasatzen da. Gizartea modu batera dago antolatua. Gizarte horretan, egon daitezke, eragile ezberdinak eragingo digutenak. Eta hori guztia, komunitate batean barruan dago. Eta komunitate baten barruan dago horrek esan nahi du, ze politika egiten dira. Edo, nola daukagu eraikita gure hiri bat? Hiri baten eraikuntzak eragin dezake jarduera fisiko kirola egitean? Ez dakit, inoiz pentsatu duzue? Pentsatu ezakezue. Hortik, saiatu naiz pixkat lurrera ekartzen, oso filosofikoa geratu daitekelako, eta jaso ditut Euskadiko azkena egindako kiroloituren inkestako emaitzen izenburu nagusienak ardatz honetan, ikusita emakumezkoek 58,1%, inkestan kontatzen da gutxienez astean behin egin baldin badute jarduera fisikoa beraiek erantzundakoaren arabera. Bai, baina 58,1%ek erantzun zuen baietz, gizonezkoen tasa altuagoa da. Baina guazen pixka bat barrurago. Ikusiko dugu, gizonezkoek, bi herenek, kanpoan egiten dituztela jarduerak. Kanpoan egindako jardueren tasara baldin bagatoez, emakumeen kasuan erdia da. Berago baldin bagatoz, normalki gehiengoak, 53%, erdia baina pixka bat gehiagoak, egiten dute kirol espezialidade bakarra. Horrez gain, zaintza lanetan eragina daukan oso faktore garrantzitsua. Gizonen entrenamendu saioek edo jarduera fisiko saioek 25 minutu gehiagoko iraupena daukate. Eta aldi berean, emakumeen 9,2% bakarrik da jarduera egiten duten horien artean, urtean behin, gutxienez, txapelketa batean parte hartu duena. Hori, onago ekarrita, eta etxe honetan orain dela 5 hilabete defendatu zen tesi bat hartuta ardatz, Olaia Eizagirren da, beak egina eta guk gidatua, Gipuzkoan egin genuen azterketa bat, azterketa hori zen galdetegi bat pasazitzaien eta 4.000 emakume lanadinean daudenek erantzun zuten, eta aldi berean egin genituen 7 talde eztabaida emakumeekin bilduz eta beraien esperientziak jasoz aurrez aurreko egoeretan. Ze jaso genuen? Ze arrazoi dauzkaten? Osasunarekin lotuak, intrapersonalagoak izan daitezkenak, sasoian egotea, gaixotasunak saiestea, autoestimuan hobetzea, estetikarekin lotura daukatenak, ez? Pixua galtzea edo mantentzea,
gorputz itxura mantentzea, intrapertsonalak deituen iezaieke hauei. Ahaztu gabe, zertan jokatzen diren, zer lau dimensiotan daukan eragina horrek. Intrapersonalei dagokienean, gustora sentitzen diren pertsonekin eta lagunekin parte hartzea, eta beste emakume batzuekin jarduerak partekatzea. Badu bere garrantzia horrek. Taldi berean, baldin bagoaz, antolaketa sistema edo dimensioa zen hirugarrena, ez? Nola dago antolatua, bazaltzen dira segurtasunari lotutako kezka eta arrazoi batzuk. Parte hartzera ere, seguruak diren espazioetan, parte hartzeko motivazioa handiagoa da. Eta baldin bagoaz, laugarrenera, komunitarioa edo gizartean nola dagoen eraikita edo ze politika sustatzen diren bertan, esango genuke, jarduera fisikoari dagozkien berariazko programak sustatzeak eragina daukala beraiek gehiago parte har dezaten. Argazki hau asko zabaldu daiteke, 20 minutuan ez da sartzen. Oztopoei dagokienean, zein da argazkia? Intrapertsonaletan, denbora falta, nekea, lanzama, horrek dauzkan bestelako eraginak, zaintza, sartuko lirateke, zaintza sartzen da, sozializazio horretan jasotzen delako norbere burua lehenetsi ordez, lehenestea inguruko beste pertsona guztien beharrak, boratu Euskadiko kiroloituretan ere 25 minutu luzeagoak zirela gizonen saioak, eta hor bada beste bat, eta da epaitua sentitzeko beldurra. Eta epaitua sentitzeko beldurra, ez da nik nire buruan daukadan gauza bat, da beste pertsona batzuen begiradak nigan ze eragin izan dezaketen. Eta hirugarrena pixka bat antolaketakoak eta politikak lotzen dituena, pixka bat uztartuta antolatuta izango litzateke, ze ezaugarri dauzkan ibizena izen testu inguruak. Landa eremuan egin genituen 3 eztabaida talde. Eta landa eremua ari gerenean, ari gira kasu batzuetan 200 biztanleko herriez, ondoan daukatena 1000 metroko mendi bat, eskuinean eta ezkerrean 800 metroko beste bat. Eta behar duzuna kotxe bat edo garraio publikoa edo dena delakoa, gertuen dagoen herria dagoelako 15 kilometrora. Orduan horiek esaten dute, ez daukagu eskaintzarik. Aldi berean, oso malkartsua da, ni ezpanago egitera ohituta, nola animatuko naiz? Nere aizpa korrikalari, mendi korrikalariarekin? Igual ez da hasteko modurik motibagarriena. Edo aldi berean, bildurra azaltzen da iluntasunari lotua. Ez dakit inoiz pentsatu duzuen gizartearen erdia zareten gizonok, norbait dator, ez dakit, joango naizen, ez, argiztatua dago, ez dago argiztatua, nik nire garaian ere asko ez, eta orain ere ez, lagun batek ilusan xamarra oten naizen esaten dira, deusuen, nola joango zara korrikan ilunpean da, linterna aramat, baina egia da jazarpen kasuak gizartean igotzen doazela, eta horrek eragiten duela segurtasun falta hortan. Orduan, hau pixka bat, irudian nola dagoen aisialdian jarduera fisikoa emakumeen artean. Basoa erdi beteta, aurkeztu nahi dizudala esan dizuet. Orduan, aurreratu da, ez dakit argazki hau identifikatzen duzuen, oso historikoa da, 1977ko Bostoneko maratoia da, Katrin Switzer da, erdian dagoena, oso garrantzitsua da, bere entrenatzailea da ezkerrekoa, hau, garai hartako bere bikotea, futbol amerikarreko jokalaria zena. Beraz, oso ondo kalkulatua zeukaten, maratoi hortan emakumeek ez zuten barrimenik parte hartzezaten, oso ondo kalkulatua zeukaten, beraien azpiegitura parte hartzen jarraitu zezat 42 kilometroak osatzeko. Eta hau, gizon adeitsu hau, da antolatzailea behin baino gehiagotan saiatu zena lasterketatik kanpo uzten. Gaur egun, badaude emakumeek parte hartzen duten lasterketak, badaude emakumeen lasterketak izenekoak ere, urtean behinbintzat espazio publikoa hartu eta emakumeek beste testu inguru batean festa giroan ere parte har dezaketenak, lilatoia horrelakoak, gorkak emandu datu pozgarri bat, ez? Badago. 50 urtean, pausoremo aurrera eman da.
Beste esparru bat bada azaldu duana laguntzen duela politiketan eta da emakumeentzako berariaz bideratutako programak eskaintzea. Hemen dauzkazuena da emakumea surflari programa, Gipuzkoako Surf Federazioak urteak daramatza hori eskaintzen. Egia da, hazia izan zela pilota federazioak eskaintzen zuen emakumea pilotari, eta hortik jarraitu duela garatzen. Eta eskuinekoa da, Gipuzkoako Foru Aldundiak marka bat sortu zuen emakumeok mugimenduan, parte hartzeko aukera eduki genuen 4.000 galdetegia esan dudana eta horren sorrerako behar batzuk adierazteko, ari da erabiltzen, Bergarako rokodromoa dau, Bergarako rokodromoan saioak egin dira eta oso arrakastatsuak izan dira, beraz. Gatoz, gehiago gara. Hau, beste esparrua da, osasunarekin lotua. Hauek dira, bularreko minbizia eduki duten emakumeak, Dragon Boat egiten dutenak, autogestionatuagoa da gian, baina honek ere laguntzen du, eta beste esparrua da. Eta hauek dira, Elgoibarko bereziki 40 urtetik gorako emakumeak, Marimendi izeneko mendi elkarte bat sortu zutenak 2005an, eta Montblanc ere igo dutenak. Beraz, aurreratu da? Bai, hau agian orain dela urte batzuk ezen oso ohikoa. Erronkak potoloak, handiak eta zu asko itzaltzeko. Garrantzitsua Patrizia Hill Collinsen intersekzionalidade ardatzean kokatzea. Pertsona oro gaude edozein, gutako edozein, ardatz ezberdinetan privilegioi eta zapalkuntzei dagokienean. Izan daiteke azal koloreagatik, izan daiteke sexu orientazioagatik, izan daiteke maila sozioekonomikoagatik. Eta normalki emakumeak aztertu izan ditugu talde homogeneo balira bezala. Ez. Barkatu zara egingo dut. Normalean jardunaldiei ere deitzen zaie emakumea eta kirola. Ez, gara emakumeak ezaugarri oso ezberdinekin, orduan hemen dago ardatza, orduan erronketan zeintzuk daude? Jarriko ditut beko ardatzean daudenak zapaldutako egoerakoan, ez? Hau, zorionez Eusko Jaurlaritzako web orrian lortu nuen da asko poztu nintzen, da etxe honetan azkeneko 20 urteetan matrikulen garapena nola joan den. Bekoa da emakumeen tasa eta goikoa gizonezkoena. Oraindik ere jarraitzen dugu ikasgeletan 140 iritsi gabe, eredugarri izango direnak, politika garatuko dituztenak, baita gizonak ere, baina ez gara erdia, eta gizartearen erdia gara, ez gara erdia, pentsatu beharko dugu agian sarrera proba fisikoak behar ditugun ala ez. Adibidez, hau da erronka bat, gutxiago gara. Hau da beste bat, zer dago eskola kirolean, nork hartzen du parte, izugarrizko arrakala dago 13 urtetik aurrera parte hartzen dutenen artean. Gesten da pila bat nesken kopurua. Hau da beste bat, Artubol da, Hernaniko kalea da. Artubola Hernanin egiten da eta pertsona helduek egiten dute. Galdetu diegu zergatik egiten duten, ez duten egin, ikertuko ditugu. Ze oso interesgarria da, zahartze aktiboan geroz eta zaharragoa da gizartea. Hau da beste bat, ez? Erlijioa, kultura, migrazioa, Gipuzkoako Aldundia eta udal batzuk aurkeztutakoa da, agian interesatzen zaigu programa hauek ebaluatzea, jakiteko zer dagoen, zer dakiten emakumeek, zer nahi duten. LGTBIQ+ pertsonak, ardatz hortan ere badaude, berdina da. Trans emakumea berdina da, ze pasatzen da, ikusgarritasunik badago? Desgaitasuna dauzkaten pertsonak bere zabalkunde guztian, inklusioari begira, ikertzen ditugu. Hau, atera dut, hondartzara joandako desgaitasuna daukan pertsona baten irudia da. Badakigu, nahikoa da, uda batean esatea gaur aulkia dago Getarian joan zaitezke bainatzera. Eta hauek dira, minbiziarekin dauden emakumeak ikerketak egiten ari direnak. Ikertu dugu, badakigu zer dakiten? Bai? Eta beste bat, bukatzeko jarri dudanak, kirolean dagoen bortizkeria, sexu generikoa, eta lakra bat, albiste pila bat, ez? Badago zerbitzu bat, Eusko Jaurlaritzak daukana zure taldekoak gara, galdetzen diegu, ikertu dugu. Orduan izteko, zer egin behar da? Emakumeen jardura fisiko kirola sustatzeko proposamenak garatu, momentu horretan, dauden desberdintasunak ere, kontziente izan eta horiei aurre egiteko estrategiak sortu,
politikak egin, programak pentsatu emakumei soilik behar direla batzuk ahalduntzeko, erreferenteak sortu, eta, bi apunte ekarri nahi nituen, hau ez dela bi erori burura etorritako gauza bat garbi uzteko, bat da, hau da, Europako Batasunak azkena aurkeztu duen 2023ko adituen papela esaten duena oraindik berak onartuta desberdintasunak daudela 6 ardatzetan. Eta beste bat da, hainbeste ikusten ditugu, 2030ko garapen jasangarriko helburuak, 3 eta 5 behintzat, osasuna eta genero berdintasunak, parez pare harrapatzen gaituzte. Eskerrik asko zuen arretagatik, nondik gatozen badakigu, nun gauden ere bai, nora goazen jakiteko hautsa behar dugu. Eskerrik asko.